Kaixo berriro guztioi YouTubeko gaurko formakuntzara. Aurreko bideoan ikusi genuen nola sortu gure YouTubeko kontua eta hau nola lotu Googleeko kontuarekin. Beraz, orain danak pantaila honetan egon beharko ginateke. Hau da gure kanalaren pantaila eta hemendik hasiko gara gaurko formakuntza. YouTubeen zuzenean sartzen bazarete pantaila hau ikusiko dezute, hau da YouTuberen home orrialdea. Gure kanalara juteko hemen klik egin beharko genuke eta tu kanaleri sakatu. Eta jada gure erakundearen kanal horrian egongo ginateke. Behin hemen ikusi dezakegu ezkerreko barra lateral hau daukagula aukera desberdinekin. Hemendikan adibidez ikusi ahal izango dugu gure historiala. Beste sareetan bezala, atal honetan guk egindako aktibitate guztia hemen ikusi ahal izango dugu. Baita ere, aktibitate zehatz bat ezabatu nahi badin badugu, hemendikan klik eginez ezabatu ahalko genuke. Ezkerreko menuan daukagun beste funtzionalitate erabilgarri bat, erreprodukzio zerrendena da. Gu hemen guk sortutakoak ikusiko ditugu. Beraz, guk sortutako zerrendei sarbide eroso eta azkarrago bat hemen daukagu. Eta hemendik ere YouTube Studioren aukerara sartuko gara. YouTube Studio YouTubek ematen digun gure kanala kudeatzeko erraminta da. Eta bertara sartzeko bi bide edukiko ditugu. Lehenengoa, hemen ezkerraldeko mis bideosen klik eginez, YouTube Studioren gure kontenido atarera eramango gaitu. Sartzeko bigarren modua, gure kanalean bai personalizar kanal edo gestionar bideosen botoi urdin hauek sakatuta, baita ere YouTube Studioren atal desberdinetara eramango gaitu. Eta hemen egin nahi dudan lehenengo gauza da bideo bat nola editatu ikustea. Zeren aurreko bideoan ikusi genuen nola bideoa sortu eta nola bideo hori konfiguratu. Baina bideo bat igota daukagunean beti editatu ahal izango dugu nahi dugun momentuan. Adibidez, efektuak gehitzeko eta beste aukera batzuk ematen dizkigu orain ikusiko ditugunak. Xagua bideoen gainean jarrita ikuste duzue aukera ezberdinak agertzen direla eta gu orain detaile soni emango diogu gure bideoa editatu ahal izateko. Nik adibidez lehenengo formakuntza hau aukeratuko dut Facebookena eta klik eginez ikusiko duzue igo genuenaren antzeko leiho batera eramango gaituela. Hemen YouTubek gure bideoa hobetzeko aukera ezberdinak emango dizkigu. Kontuan eduki beti YouTube, Google bezala, bilatzaile handi bat dela, kontenido bilatzaile bada, eta gu bilatzaile horiei deskribapenak eta zehazpenak ematen, jendeari gure publikazioei heltzen lagunduko diogu. Hortaz, gure bideoentzako tituluak eta deskribapenak idatzi beharko ditugu. Hauek erakargarriak izan beharko dira eta gainera guk nahi ditugun hitzgako horiek hemen sartzen saiatu bergea. Erabiltzaileari guk nahi duguna egiteko bide erraza jarri behar diogu. Beraz, erabili dezakegu deskripzio kutxa hau gure web orriaren esteka hemen jartzeko bertara joatea nahi badugu, edo kanpain bat balin badugu eskutartean, kanpain horren esteka jarriko dugu eta bertara eramango ditugu. Erabiltzaileari ikusketa errazteko hemen daukagun beste aukera bat, eta jendeak oraindik asko erabiltzen ez duena, kapituluen aktibazioaren aukera da. Hau oso erabilgarria da luzeera handiagoko bideoak igotzen ditugunean. Askotan, ansietatea sartzen zaigu eta ez badakigu ze eduki daukagu bideo horren barruan, atera egiten gara. Kapituluen aukera aktibatzen badugu, bideo horren desglose bat emango diogu erabiltzaileari eta bideo horretan navegatzeko aukera emango diogu ere. Hau aktibatzeko gidoi bat itxatxi behar dugu deskribapenean. Adibidez ikusezazuen hemen jarriko dut neria. Atal desberdinen izenak idatziz eta atal bakoitza hasten den segundua hemen idatziz, kapituluak automatikoki aktibatuko lirateke.
Hiru dira bete behar ditugun baldintzak kapitulu hauek funtziona daitezen. Lehenengoa da, guk definitzen dugun lehenengo kapitulua 0000 puntuan hasi behar duela. Bigarrena da gutxienez kapitulu edo marka hauetako 3 jarri behar ditugula kapituluak aktiba daitezen. Eta hirugarren baldintza dio, kapituluek minimo 10 segunduko iraupena eduki behar dutela. Beraz, behin hau ondo konfiguratu dugula, guardarrari emango diogu eta gure bideora joango gara hau ikusteko. Ikusten dezuenez, hemen barratxo desberdinak ikusi ahal izango ditugu orain gure kapituluen izenekin. Eta, marka desberdinak hasten diren denbora ikusi ezakegu ere. Honela erabiltzaileei navigazioa errazten diegu. Hurrengo pausua miniatura edo argazki txikia aukeratzea izango litzateke. Askotan erabiltzaileek apertura kareta berdina erabiltzen dute miniatura erabiltzeko. Gure kasuan ikusten dezuenez, kareta honen tipografia oso txikia denez, miniaturarantzako ez zaigu balio. Beraz, nire gomendioa da beti miniatura pertsonalizatuak sortzeko erakargarriak izan daitezenak, bideo hauen itxura hobetzeko. Beraz, hemen miniatura bat igotzeko aukera emango dizue. Guk gurea igota daukagunez, hau aldatzeko aukera ematen digu. Eta nik hemen argazki bat prest daukat, tipografia handiago batekin, miniatura ulergarria eta erakargarria izan dadin, bertan erabiltzaileek klik egin ezaten. Konfiguratu beharreko beste aukera garrantzitsu bat ikuspenarena da. Ikusten dugu hemen pribado, okulto edo publiko aukerak ditugula. Lehenengoa pribatuan jarrita, guk bakarrik ikusi ahal izango dugu edo guk gonbidatzen ditugun pertsona zehatzak. Eta pribatua izatea nahi badugu, baina esteka konpartituz jendea ikusi ahal izatea nahi badugu, okultori emango genioke. Honela, esteka duen pertsona bakoitzak bideoari sarrera izango du. Eta azken aukera eta guri interesatzen zaiguna, publikoa izatearen aukera daukagu. Hemen ikusten dezuen aukera hau, konfigurar como estreno inmediato, aukera interesgarria da ere. Hau funtzionalitate nahiko berria da eta honek egiten duena da ekitaldi modu bat eratu non guk gure bideoa estreinatu ahal izango dugu gure publikoarekin batera eta bertan chat baten bitartez beraiekin interaktua ahal izango dugu. Beraz, inmediato ematen badiogu, oraintxe bertan ez dakagunez ezer programatua, ez du zentzu handirik izango, baina programatzeko ere aukera daukagu. Eta hemen, gure estreinua programa genezake, hor konfigurar como estreno ere aukera ematen digu, eta, gure publikoarekin konpartitu genezake ekitaldi hau, eta orduan, jakin jendea etorriko dela gure estreinura. Ikusten dezuenez, gure publikoa zaintzeko teknika desberdinak ditugu hemen. Azkenean, gu zuzenak edo horrelako estrenuak egiten ditugunean, gure publikoarekin erlazionatzeko aukera daukagu. Eta hau beraiei ere oso baliagarria zaie zeren entzunak eta garrantzitsuak direla sentiarazten diegu. Hemen behekaldean daukagun hurrengo aukera azpitituloena lirateke. Jada batzuek igual jakingo duzute, baina guk bideo bat igotzen dugunean YouTubera, normalean YouTubek automatikoki azpitituloak sortzeko gai izaten da, beti ere hizkuntza ulertzen duen bitartean. Dena den, guk artxibo bat igotzeko aukera daukagu ere, edo eskuz idaztearena ere, edo sinkronizazio automatika hau bideoa ikusten goazen heinean hemen testua idatziz joango ginateke. Eta prest daukagunean etxo botoiari sakatuz dana gordeko genuke. Hurrengo aukerak aurreko bideoan ikusi genituen. Pantalla final eta tarjetas delakoak dira. Jendea klik egitera erakarri behar dugu eta gure bideoetan zehar bidaiatzera ere gidatu behar ditugu, eta horretarako balio dute bi aukera hauek. Horrela, bideoa bukatzean, erabiltzaileak galdu ordez, bideo batetik bestera eramango dugu. Goazen hau praktikan jartzera bideo honetan adibidez.
Bideo hau Facebooken hastapenerako lehen sarrera da, eta badakigu bideo hau beste hizkuntza batetan daukagula ere. Beraz, hemen informazio hori emango digun txartela bat eratu dezakegu. Hemen leiho honetan, egin beharreko lehenengo gauza, beste hizkuntzaren bideora linka sortu. Hemen leiho hau irekiko zaigu gure bideo guztiekin, hemen gure bideoa bilatu beharko genuke, eta hori aukeratu. Eta hemen goikaldean definituko genuke bideoaren zein momentutan agertzea nahi dugun. Adibidez ni hemen 10. segunduan jarriko diot, hasi bezain laster jendea jakin dezan beste hizkuntzatan dagoela bideoa, eta hemen daukazue aurrebista ikusten dezuenez. Guk jarritako testuarekin. Testu hau aldatu nahi badugu, beti ere hemen pertsonalizatzeko aukera emango digu. Guk hemen euskarazko bertsioa jarriko diogu, eta azkeneko lauki hau, teaserrarena, da hemen banerrean agertuko den testua. Beraz, gu euskarazko bideoa ikustearen testua jarriko diogu, eta ikusten dezuenez, aurrebistan klik eginez, guk finkatutako testu guztiak ikus ditzakegu. Beraz, hau lirake gure tarjetaren itxura. Gordetzeari emanez, gure txartelaren aldaketak gordeta geratuko lirateke. Nahi adina txartela sortzen joan gaitezke. Hemen txartela gehitzearen botoia ematen badiogu, aukera desberdinak ditugula ikusten dezue. Adibidez, bideo hau formakuntza osoaren bideoarekin lotzea izango litzateke ideia ona, eta aurretik emandako pausoak errepikatu beharko genituzke. Denbora finkatzeko bi aukera ditugu lehen ikusi ez detigunak. Hemen eskuz jarri dezakegu, edo bekaldean ikusten dezuenez, timeline hau daukagu, non guren bideoaren momentu ezberdinak ikusi ahal izango ditugu, eta bertan gure tarjeta finkatu. Barra hau nahi dugun bideoaren momentura mugituko dugu, eta tarjeteak gehitzearen botoiari emango diogu. Lotu nahi dugun bideoa aukeratu beharko genuke, eta ikusten dezuenez, automatikoki guk kursorea jarri diogun lekuan jarri digu txartel hori. Gure mezu pertsonalizatua jarriko genuke, eta baita teaserraren tekstua. Eta ikusten dezuenez, hemen daukagu gure aurrebista eta gure txartela, prest, eta guardarrari emango genioke. Eta geratzen zaigun azken urratsa pantalla finala finkatzearena lirateke. Funtzionalitate guztiak ahalik eta gehien aprobetxatzeko. Hemen, nire gomendioa da, bideoaren linka gehituz aparte, suskribirse aukera gehitzearena da. Nire kasuan aukera hau hartuko dut, non bi bideo jartzeko eta suskribitzeko aukera jartzeko aukera ematen didan, eta nahi izanez gero, elementu gehiago gehitu ditzakegu hemengo aukeretan. Modulo hauek konfiguratzeko modu ezberdinak daude. Ikuste dezuenez, bakoitzean klik eginez, horren konfigurazioak agertzen zaizkigu, edo behekaldeko barra hauetan klik eginez ere, hauek editatzeko aukerak irekiko zaizkigu. Agertzen zaigun lehenengo aukera editatuko dugu, suskripzioarena. Gure logoa agertzen zaigu automatikoki gure kanalaren konfigurazioan guk hor igota daukagulako. Elementu hau noiz agertuko den finkatu behar dugu ere, zeren, gure beharren arabera egin dezakegu elementu batzuk besteek baino leheno edo ondoren ateratzea. Eta azkenik txartelari marko bat jarri genie zaioke edo horrela utzi. Goazen pantalla finaleko bi elementu hauek konfiguratzea. Leno, formakuntza luzera esteka jarri diogu eta euskarazko bideora esteka jarri diogu ere bai. Beraz, hemen egin genezakena da, beste sare sozialetarako formakuntzen bideotara linka hemen jarri. Adibidez, goazen Instagrameko formakuntza bilatzera eta bideoa aukeratuko genuke. Bigarrena editatuko dugu, ikusten dezuenez, lehen etxerik dator lista de reprodukzio hau aukeratu dugun plantillan, baina, bideo bat aukeratu nahi badugu, hau eliminatu dezakegu, eta elementu berri bat sortu bideo zehatz batekin.
bideoa aukeratuko dugu, adibidez Twitterren formakuntzaren sarrera, eta guardarremanez bideoaren amaierako karetak eta txartel guztiak konfiguraturik geratuko lirateke. Bueno, aurrekoan ikusi genuen bezala gure zerrendetako batera gehitu dezakegu, eta hemen mostrar maseri emanez, etiketak gehitzeko aukera emango digu. Nire gomendioa da beti etiketa atal hau erabiltzea. Ez erabili etiketa gehiegirik, ze hau ere bai, bilatzaileak spam modura antzeman dezake, beraz 4-5 etiketa bideoko nik uste dut kopuru ona izango litzatekela. Etiketa hauek koma batez bananduak idatzi behar dira, nik hemen itxatxiko ditut ze prest ditut jada. Gomendagarria da aurretik analisi txiki bat egitea, hobekien funtzionatzen duten etiketak zeintzuk diren jakiteko. Eta azkenik hemen hizkuntza definitzeko aukera daukagu. Gomendagarria da hizkuntza hemen finkatzea, esan dugun bezala azpitituluak automatikoki sortzean hizkuntza honetan oinarritutako testuak idatzeko ditu. Euskarako edukiak igotzen ditugunean, hemen klik eginez, euskarazko hizkuntza aukeratuko genuke. Eta gainontzeko aukerak ikusi genituen bideoa igortzerakoan, beraz, guardar botoiari emango diogu. Eta goazen ikustera hemen ezkerraldean ditugun aukera gehiago. Hemen bideo zehatz honen estatistikak ikusi ahal izango ditugu, bideo honen informazio orokorra eta ikuspenen inguruko informazioa, eta honen azpian momentos klabe panel hau oso interesgarria dena. Zeren ikusten badugu, bideoaren denbora lerroan zehar ikusi dezakegu ze momentuetan egon diren ikuspen gehiago eta ze momentuetan ikuspen gutxiago. Igual momentu honetan jende asko galdu badugu, esan nahiko du, igual interesa galdu dutela eta bideoen tarte desberdinak ikusi ditzakegu, edo piko eta erortze desberdinak ere esteka hauetan filtratu ditzakegu. Goikaldean ikusiko dezuenez, tiempo real deituriko bentana hau daukagu, non ikusi dezakegu zuzenean bideo honen inguruko datuak. Ikusi dezakegu azken orduan ikuspen bat izan dugula, eta azken 2 egunetako informazioa ere jarri dezakegu hemen, eta bista generalen denbora tartea ere aldatu dezakegu. Hemen goian, datu hauek filtratzeko aukera desberdinak ematen dizkigu. Eta hau litzateke bista generalen pantaila. Aukera gehiago ditugu, hurrengo adibidez kobertura leheno alkantze zena, irismenari buruzko informazioa ematen diguna. Behekaldean, bisitariak nondik datozen jakiteko informazioa daukagu. Hauek dira fuentes externas kanpotik datozenak, edo zuzenean bilatzailean gure izena jarri dutenak. Eta ondoren fuentes externas horren detaileak ematen dizkigu. Nondik datorren jendea. Gure web horritik, edo guk mailez bidalitako esteka batetik, edo Googleen bilatu digutelako ere. Eta, bideo hau igo berria denez, haindikan ez ditugu datu gehiegirik hemen ikusteko, beraz, interakzion estekara pasako gara. Hemen alde batetik, publikoaren ikuspen orduak ikusiko ditugu, beraz, retentzio maila ikusiko dugu, eta baita horren interakzioak ere. Zertan egin duten klik, like, gu azkeneko pantailan jarri ditugun elementu desberdinetan. Eta azkenik bideo honen audientziaren datu zehatzak ikusi ditzakegu hemen. Usuarios unikos honetan erabiltzaile erreala kontatzen digu, ze adibidez erabiltzaile batek 5 aldiz ikusi dezake bideoa eta azkenean 5 ikuspen bezala kontatzen dute, baina erabiltzaile bakarra. Eta erabiltzaileko bataz besteko ikuspenak ere hemen ditugu. Esan bezala datu gehiago bagenitu, hemen adina eta sexuaren arabera eta baita ubikazioaren arabera informazioa banatuko liguke. Eta honekin estatistiken atala ikusi dugu. Hurrengo aukera editor delakoarena da. Hemen YouTubetik atera gabe gure bideoari aldaketa txikiak egin ahal izango dizkiegu. Adibidez, mozketak egin ditzakegu, zeozer kendu edo ezabatu nahi badugu, kursorea nahi dugun tokian finkatu, eta hor, markatuz, mozketa egiteko aukera daukagu.
Musika ere gehitu diezaiokegu bideoari, bertan añadirruna pistari klik egiten badiogu, YouTubeen liburutegia erakutsiko digu. Hauek Googleek doan erabiltze hau uzten dizkigun musika eta soinu desberdinak ditugu. Artxibo hauen aurre ikuspen bat egin dezakegu hemen playri emanez, eta entzun da gustoko balin badugu, añadir botoiari eman beharko genioke eta gure bideora gehituko litzateke. Lokuzio bat izanez gero, hauen volumena hemendikan ajustatu dezakegu, bata bestea ez zapaltzeko, eta nahi izanez gero, hemen klik eginez, kitar botoiari emanez, hau ezabatuko genuke. Eta gelditzen zaigun azken aukera, zeren hau bideo mailarako pantailak dira leheno ikusi ditugunak, bideoaren zatiak desenfokatzeko aukera da. Bi aukera daude ikusten dezuenez, lehenengoa aurpegiak desenfokatzeko, hau tardatzen du, baina berak automatikoki identifikatzen dituelako aurpegiak, eta automatikoki ere bai desenfoke hori gehituko dizkio. Eta bigarren aukera daukagu desenfoke personalizado hau. Hemen guk gure bideoan nahi degun rektangulo edo obalo moduko desenfokeak jarriko ditugu. Timelinean desenfokatu nahi dugun zatia bilatuko dugu, nahi degun aukera jarriko diogu, ikusten duzu segir objeto jarri daitekela, objetua mugitzen balin bada pantailan zehar, berak automatikoki desenfokea mugituko du, edo finko badago, fijar posizion de desenfoke aukeratuko genuke. Nahi degun bideoaren zatia aukeratuko genuke, eta bertan desenfoke personalizado bat gehituko genioke, nahi degun luzapenarekin, eta pantaila osoan jarri dezakegu, edo tarte txiki bat aukeratu, eta bertan obalo edo rektangulo itxurako da desenfoke hori finkatu. Gu orain beharraztegunez, deskartar kanbiosi emango diogu. Eta editorearekin bukatutan goazen komentarios atala, hurrengo atala ikustera. Hemen bideo honetan jaso ditugun iruzkin desberdinak ikusi ahal izango ditugu, bai publikatutak daudenak edo publikatzeko oraindik pendiente ditugunak, eta azkenik azpitituluen inguruko konfigurazioak ditugu. Ikusten dezuenez, hemen guk leno azpitituluak editatu ditugunean, hau da, sortu dugun artxiboa, eta ere bai, YouTubek automatikoki sortzen duen artxiboa daukagu hemen. Hau, duplikar eta editarra egiteko aukera ematen digu, zeren batzutan nahastu daiteke, eta gu hemen gure azpititulu hauek errepasatu ditzakegu, eta zeozer aldatu behar balin badugu, hemendikan aldatu genezake. Eta baita denborak honekin sinkronizatzeko aukera ematen digu ere bai. Momentuz aldatu nahi ez ditudanez, itxiko dut eta aldaketak deusestatuko ditut. Eta honekin bukatzen dugu YouTube Studioren bideo baten barruan egin ditzakegun konfigurazioekin. Goazen YouTube Studioren orrialdera bueltatzera. Kontenido atal horren aparte daukagun aukera eta konfigurazio desberdinak gutxinaka ikusten hasteko. Lehenengoa panel de kontrol hau daukagu. Hemen gure kanalaren laburpen bat eta estatistikak ditugu. Bideo berrien estatistikak ere, kanaleko estatistika orokorrak, bideo honen zerrenda bat ere bai, hau da, interakzio eta ikustaldi gehien izan dituzten bideoak, beraz hobekien funtzionatu dutenak, eta erantzunez ditugun azken iruzkinen zerrenda bat ere. Honela, begibistan egiteke dauzkagun zereginak ikus ditzagun. Hurrengo atala kontenido da, oraintxe bertan ikusi duguna, eta, esan dugun bezala, hemen bideoak kudeatu eta editatuko ditugu behin igota daudenean. Bideo guztien zerrenda bat daukagu, eta bideo bakoitzean zehaztu dugun konfigurazioen laburpen bat. Ikusten duzuen bezala, gauza batzuk hemendik azkar batean alda daitezke. Eta bestaldetik, bideo hauek jaso dituzten ikustaldi eta interakzio aukera ezberdinak agertzen zaizkigu. Ikusi dugun bezala, arratoia gainean jarriz gero, oraintxe bertan ikusitako xehetasun, estatistika eta iruzkinetan sartuko ginateke.
Zerrenda hau beste modu batean ikusteko, dataren bisualizazioen edo iruzkinan arabera filtratu eta ordenatu ditzakegu, gure analisiak egin ahal izateko. Goazen hurrengo atarera, listas delakoak homeko alboko barran ere agertzen direla leheno ikusi dugun bezala. Hemendik sortu ditugun zerrendak ikus ditzakegu, hauek zenbat bideo dauzkaten, noiz sortu ditugun, eta ikusgarritasun aukerak, bai pribatuak edo publikoak diren. Erreprodukzio zerrenda berriak sor ditzakegu goiko panel honetatik. Esan izuen bezala zuen erakundean jorratzen dituzuen gaien edo kategorien araberako zerrendak egitea gomendatzen dizuet, gure kanaletik navigazioa errazteko beste erabat baita. Hurrengo atala, estatistiken atala da. Estatistiken klik egiten badugu, panel berri honetara eramango gaitu. Hemen informazio asko aurkituko dugu. Lehenik, bista general honetara eramaten gaitu. Azken hilabeteko ikustaldien laburpen bat daukagu hemen, eduki ditugun erreprodukzio orduak eta azkeneko 28 egunetan irabazi ditugun harpidedunak ere bai. Azken 28 egunetakoa ikusi ordez 90 egun urtebete edo kontua sortu genuenetik ikus ditzakegu datuak. Timeline honetan lauki hauek agertuko dira. Hauek igo ditugun bideoak dira. Ikusi dezakezuenez bideo bat igoz gero beti ikustaldien pikoak edo gorakadak izaten dira. Kasu honetan etzen goraldirik egon eta zergatik izan daiteke hau, adibidez bideo hau ez zuelako promoziorik izan edo gerta daiteke adibidez bideo hau okultos edo ezkutukoa izatea. Hemen adibidez, ikusi dezakegu, bi bideo hauek igo ondoren, ikustaldien gorakada oso handiak izan ditugula. Seguraski, bi bideo hauek promozionaturikoak izango lirateke. Orduan, hau positiboa den zerbait da, eta kontrola egitea interesatzen zaigu, zein bideo eta zein ekintza funtzionatzen ari zaiguten jakite aldera. Hemen goikaldean, tiempo real leheno ikusi dugun bezalako lehioa daukagu. Hau, uneroko eguneratzen ari da. Erabiltzaile kopuru osoa eta azken 48 orduetako ikustaldei kopurua ematen dizkigu. Hau oso baliagarria da, ikuspen gehien ditugun orduak identifikatzeko. Eta bermaz botoiari ematen badiogu, azkeneko 48 orduez gain, azkeneko 60 minutuetan gertatu diren datuak emango dizkigu. Eta datu hauek ere bideoko zerrenda batean ikusi genitzake. Era honetara, gure kanala aktibo dagoen edo ez jakin dezakegu, eta horrela bada, mugimendu pixka bat eman beharko diogula, ikusi dezakegu. Goazen ikustera, bista general honetan ditugun aukera gehiago. Hemen behan ikusten dezuenez, bideo guztien zerrenda bat daukagu, ikustaldien bataz besteko iraupena eta ikustaldi kopuru osoa agertzen zaizkigu. Hemendik azkeneko bideoak igo ditugun azken bideoen estatistikak ageriko litzaizkiguke. Hemen bideo ezberdinetatik zehar aurrera joan ahal izateko kurtsore bat daukagu, azkeneko 10 bideoak ikusten uzten dizkiguna. Obertura da eta esan dugun bezala, irismenari dagokio. Lehenik, beti bezala, laburpen grafiko bat agertzen zaigu, inpresioak laburtzen dizkigu, inpresioetan izandako kliken portzentaia, gure kanalak izan duen ikustaldi kopuru osoa, eta azkenik usuarios unikos hau. Hau da, bideo bakoitzera sartuten pertsona ezberdinen kopurua. Beherago, trafiko iturrien inguruko informazioa daukagu, hau da, nondik etortzen ari den jendea gure kanalera. Hemen eduki promozionatuak dauzkagunez trafikoaren 98% YouTuberen publizitatetik etortzen ari zaigu, baina badaukagu beste iturrietatik datorren trafikoa ere. YouTubeko zuzeneko bilaketetatik datorrena, linka izateagatik zuzenean sartu direnena, edo beste bideo batzuekin loturik dagoenez iradokizunetatik datorrena.
Hemen eskuinaldeko grafika honetan, informazio interesgarria daukagu ere. Lehenengo, izandako inpresioak ikusi ditzakegu, behar la informazio ampliada aukera honi bagoaz, oso datu interesgarri bat ikus dezakegu. YouTubek bideo bat zenbat aldiz gomendatu duen horri alde nagusian. Hau oso positiboa da, erabiltzaile eta harpidedun berri posibleei gure bideoa gomendatzen ariko bazaio. Inpresio hauetatik, inbotu hau egiten digu. Zenbat klik eratu diren inpresio hauetatik, irismen guzti honetatik zenbat ikustaldi lortu ditugun, eta bideora sartu eta klik egin duen jende honek zenbat denbora iraunduen gure bideoa ikusten. Beraz, grafika hau oso erabilgarria da audientzia nora jasotzen dugun eta nola mantentzen dugun ikusteko. Trafikoaren iturrien inguruko informazio gehiago dugu, leno bideo zehatzetan ikusi dugu orain kanal orokorrearen informazioa da hau, eta gure publikoa nondik datorren ikusi dezakegu. Bestetik, erreprodukzio zerrenden araberako iturriak ematen dizkigu. Bai, gugatik sortuak edo ez, izan ere, Bideos Banco Alimentos Gipuzkoa hau, Banco de Alimentos de Gipuzkoa kontuak sortu duen erreprodukzio zerrenda bat da, baina gure erakundeko bideo bat dago bertan. Orduan, hemen ateratzen zaigu. Eta ikusten dezuenez, gure trafikoaren sarreraren 40% ematen ari digu. Beraz, beste erabiltzaile batzuek gure edukia bere erreprodukzio zerrendetan gordetzea oso positiboa da. Eta nola lortuko dugu hau? Beste erakunde batzuentzako informazio gisa edo bere kanala elikatzeko erabilgarria izango den kalitatezko edukia sortuz. YouTubeko zuzeneko bilaketen inguruko informazio gehiago dugu. Honek gure etiketak kudeatzen lagunduko digu. Jendeak gure edukira zein hitzen bitartez iritsi den ikusi ahal izango dugulako. Beraz, hobekien funtzionatu dutenak etorkizunean erabilia ahal izango ditugu. Azkenik, iradokitako bideoen trafikoaren panela daukagu. Hau da, beste bideo batetatik iradokita etorri direnak, eta zein bideoetatik iritsi zaigun erakusten digu. Hurrengoa, interakzio atala litzateke. Guztira, zenbat ikustaldi ordu izan ditugu ematen digu. Hilabeteka banaturik dagoen desglose bat ematen digu ere, eta hemen goitik iraupen ezberdinak kudeatu ditzakegu leheno ikusi dugun bezala. Jendea gure bideoa ikusten irauten duen bataz besteko iraupen bat egiten digu ere, eta behean audientziaren mantentzerako gakoak izan diren momentuak ematen dizkigu. Hobekien funtzionatu duten bideoen zerrenda batetik. Gero, bideo nagusien zerrenda hauek edukiko genituzke. Definitu ditugun amaierako pantaila hauen araberako bideo nagusiak. Hau da, norbaiti gure bideoa asko gustatu bazaio, eta antzeko edukiak ikusi nahi baditu, amaierako pantaila hauetan egingo du klik, eta datu hauek guk hemen ikusi ahal izango ditugu. Ikusten dezuen bezala, erreprodukzio zerrenden inguruan informazioa ematen digu ere, baita klik gehien dituzten amaierako pantailako elementuen informazioa, eta baita sortu ditugun txartelen ingurukoa. Orain arte erabili ez ditugunez, ez dugu hauen inguruko daturik, baina tarjeta eta amaierako pantailak sortzen hasten zareten ahala, hemen estatistika berriak ematen joango zaizkizue. Bukatzeko, goian audientziaren aukera hau agertuko zaigu. Hemen edukitzen ari garen erabiltzaileak agertzen zaizkigu, bai errepikatzen doazenak, bai berriak. Begira nola timelinean mugitzen goazen heinean, banaketa hau ematen digun. Eta lehen bideo espezifikoekin ikusi dugun bezala, gure erabiltzaileen jarduera orduak ditugu. Baliagarria izango dugu hau, zein ordutan argitaratu dezakegun jakiteko. Ondoren, informazio nahikoa badaukagu, trafikoaren iturria lurralde geografikoen eta gure edukia bisitatzen ari den jendearen bataz besteko adina eta sexuaren informazioa emango dizkigu. Azkenean, zehazki zenbait pertsonari zuzendutako edukia sortzen badugu, interesgarriak izan daitezkeen datuak dira hauek.
Hortaz, zerk funtzionatzen duen eta zerk ez jakiteko informazio asko dugu hemen. Hazten edo geldirik gauden jakiteko. Beraz, hemen gure kanala eta bere errendimendua ulertzeko datuak ditugu. Goazen hemen ditugun aukera ezberdinekin jarraitzera. Hurrengoa komentarioz izango litzateke. Ikusi dugun bezala, bideo bakoitzaren iruzkinak kudea ditzakegu edo orokorrean kanal guztiaren iruzkinak kudea ditzakegu ere. Argitaratuak edo berrikusteke daudenak izango genituzke eta filtratu egin ditzakegu asko edukiz gero. Bilaketak egin ditzakegu, galderak dituztenak filtratu ditzakegu. Hau oso baliagarria da jendeari azkar erantzun nahi badiogu. Harpidetza motaren arabera filtratu dezakegu edo erantzunaren egoeraren arabera. Erantzunik edo erantzun gabe dauden. Zenbait filtro lehen etxi ditzakegu ere. Hurrengo aukera azpitituluen aukera da. Lehen ikusi dugun bezala bideo bakoitzean egin daiteke konfigurazioa edo bideo guztien azpitituluen zerrendara joan gaitezke eta hemendik aldaketak egin. Bideo bakoitzean dugun azpititulo kopurua ageri zaigu. Hemendik azpititulu berriak sortu edo sorturik ditugunak ezabaditzakegu. Zirriborroak ikus ditzakegu. Gerta liteke editatzen bukatu ez dugun azpitituluak edukitzea eta hemendik sartu ahalko gara hauetara. Argitaratu ditugun azpitituluak ikusi ahal izango ditugu. Eta hurrengo erlaitza, derechos de autor da. Hemen normalean egile eskubide arauak hausten direnean abisatzen digu. Momentu honetan ez dugu azaltzeko ezer. Baimenik gabe beste norbaiten musika edo irudiak erabiltzen baditugu, hau hemen ageri daiteke. Guri adibidez, duela urte batzuk lan egiten genuen beste enpresa batean, Eguberritako kanpaina bat egin genuen, eta BBC-ko dokumental bateko irudi batzuk erabili zituzten. Bideoa argitaratu eta 5 minutura bideoa moztu ziguten eta hemen kentze eskaera bat agertzen zitzaigun. Beraz, atal honi noizbehinka begirada bat ematea gomendatzen dizuet. Monetizazioaren atalera igaroko gara. Atal hau batez ere eduki sortzaileek eta youtuberrek erabiltzen dute. Kontuan izan beharko genukena hemen, monetizazioa aktibatzeko YouTubek minimo batzuk eskatzen dituela. Hemen ikusi dezakezuen bezala, monetizazio honetara sarbidea edukitzeko gutxienez 1000 harpidedun behar dira eta eduki publikoetan 4000 orduko ikustaldiak. Beraz, goazen kanalaren pertsonalizazioa ikustera. Hemendik gure markaren irudi trinko eta koherenteagoa sortuko dugu. Agertzen zaigun lehenengo aukera goian diseinu da. Jendeak zer ikusten duen gure kanalera sartzen denean. Zehaztu ezakegun zerbait da, hau da, hemen ditugun bideo guzti hauek, subidas atalean ikusten dezuenez gure kanalean agertzen dira. Formakuntzak guk zehaztu ditugu, baina beste zerrenda batzuk definitu ditzakegu erabiltzaileei gure kanaleko homean agertzeko. Trailerrak gehitu ditzakegu ere. Aukera hau oso interesgarria da eta hau aprobetxatzea animatzen dizuet. Trailer honen bitartez, aurkezpen bideo bat gehitu dezakegu kanalean parte ari den jendearentzako erabiltzaileei ongietorria ematen diona eta bertan zuen entitatearen eta kanalaren helburuari buruz adibidez hitz eginez. Ikusten dezuenez, bi bideo mota ematen dizkigu. Egin dezakegu bat harpidetu ez direnentzako eta beste bat harpidetu diren erabiltzaileentzako. Berai, kontenido berezia emanez, bere harpidetza eskertuz. Ondoren, esan dugun bezala, sail hauek pertsonalizatu ditzakegu. Nahi ditugun sailak gehitu ditzakegu, adibidez, bideo popularrenak, edo zuzeneko bideoen sail bat gehitu dezakegu ere, edo aurretik egin ditugun zuzeneko bideoak, guk sortutako erreprodukzio zerrenda jar ditzakegu, edo beste erabiltzaile batengatik sortuak direnak ere. Eta beste kanal batzuetarako iradokizunak gehi ditzakegu. Marka batek adibidez kanal ezberdinak izan ditzakelako eta hemen kanal horietara eramaten dituen loturak gehi ditzakegu. Edo kolaboratzaileen kanaletara erabiltzaileei kanal horietara gidatzea interesatzen bazaigu. Eta goazen diseinu ondoren daukagun marka atalera.
Hemen bere egunean jarri genuen profileko argazkia agertzen da. Eta, hemendik alda dezakegu ere bai. Hemen duzue baita ere azaleko banerreko argazkia eta aldatzeko aukera ere bai. Eta bideoi urmarka bat jartzeko aukera ematen digu ere, hau da, gure logotipoa bideoan agertzea eta arpidetza aukera ematea. Bideoaren bukaeran jarri dezakegu, bideoaren zein momentutan agertzea nahi dugun denbora zehaztu dezakegu ere, edo bideo osoan zehar mantendu dezakegu. Guk gure kasuan bideoaren amaieran jartzen dugu formazioan zehar ezer ez tapatzeko eta bukaeran dei honek saltatzeko. Eta pertsonalizazioarekin bukatzeko informazioen basika aukera izango genuke. Hemen gure kanalaren deskribapena gehitu edo editatu dezakegu. Eta deskribapenaren itzulpenak gehi ditzakegu ere. Deskribapenean bi hizkuntzak sartu ordez, hemen hizkuntza batean idatziko genuke eta itzulpenari emango genioke. Kanalaren URL-a ere alda dezakegu. Monetizazioaren antzera honek ere minimo batzuk eskatzen ditu. Azken finean ez da erakargarriegia gure kanalak URL hau edukitzea. Seguraski erosoagoa izango litzateke YouTube channel /Gipuzkoa solidarioa edukitzea eta partekatzeko askoz ere politagoa izango litzake. Baina horretarako gutxienez 100 harpidedun izan behar ditugu eta 30 eguneko antzinatasuna eduki behar du kanalak. Profileko irudi bat igota eduki behar dugu ere eta banner irudi bat ere. Behin baldintza horiek beteta edukita, gure kanaleko URL-a aldatzeko aukera emango liguke. Hemen ere, estekak gehitzeko aukera daukagu, gure kanala, gure web orriarekin eta gure sare sozial ezberdinekin lotzeko. Gainera, email bat jartzeko aukera dugu ere, jendeak nahi badu gurekin kontaktuan jartzeko. Behin informazio guzti hau aldaturik daukagunean, argitaratzeari emango diogu. Guk orain aldaketarik egin ez dugunez, aktibatu gabe dugu, baina publikar botoiari eman beharko genioke aldaketak gordetzeko. Goazen ezkerretako azkeneko aukera honetara, biblioteka de audio. Lehen editorean ikusi dugun bezala, bertan gure bideoetan erabiltzeko YouTubek eskaintzen digun doako edukiak ditugu. Hauek filtratu ditzakegu, genero, estado de ánimo, artista, durazion edo, datu ezberdinen arabera. Musikaz gain efektuak ere badauzkazue. Adibidez, Kids Playen hau horrentzako parke baten fondoko efektu hau jarri dezakezue. Musiken barnean, hemen guk nabarmendu ditugunak dauzkagu. Etorkizunean erabiltzeko gordetzen joan garelako. Eta hauek izango litzateke gutxi gorabehera YouTube Studion dauzkagun aukera guztiak. Hemen behan, konfigurazioan, gure kanaleko konfigurazio ezberdinak zehaztu ditzakegu. Erabiltzen dugun unitate ekonomikoa alda dezakegu gure herrialdearen arabera, gure kanalaren hitz-gakoak gehi ditzakegu ere, bideo bat igotzean banan-banan egin daitezken aldaketak gehi ditzakegu ere, baina hemendik aldaketa hauek lehenetsirik utzi ditzakegu, adibidez, umeentzako edukirik egingo ez bagenu, hemendik zuzenean markatu dezakegu eta ez genuke bideo bat igotzen dugun bakoitzean markatzen ibili beharko. Eta, ekintza ezberdinak dauzkagu. Hala nola, ekintza lehenetsiak edo egiaztapena eskatzen duten ekintzak zehaztu ditzakegu, adibidez, bideo bat igotzeko mugikorretik egiaztapen bat eskatzea, baina ez gara honekin sartuko orain. Hurrengo atala, ajustes predeterminados de subida oso baliagarria da. Ez hainbeste titulo eta deskripzio atalengatik, baizik eta ikusgarritasun aukerengatik. Igotzen ditugun bideoak beti ez ikusgarri bezala igo nahi baditugu, hemendik zehaztu dezakegu bideo bakoitzean zehazten ibili behar izan ordez. Bideo guztietan agertzea nahi badugun etiketa bat badugu hemen gehitu dezakegu. Eta konfigurazioan avantzada honetan, gauza ezberdinak finkatu ditzakegu. Lizentziak, kategoriak, hizkuntzak eta azpitituluak, eta baita iruzkinen aukerak ere bai. Hemen daukagu beste aukera interesgarri bat, permisosena dena. Guk baimenak gehitu ditzakegu Facebooken egiten dugun bezala, beste pertsona batzuek gure kontuak kudeatu ahal izateko. Eta horrela ez dugu kontu nagusiaren pasaitza eman beharrik.
Hemen invitar botoiari ematen badiogu, erabiltzaile baten posta elektronikoa jarri dezakegu eta baimen ezberdinak eman gure kanalean editatu ahal izateko. Ikusiko dugun bezala, ez ditu guk kontu nagusiarekin ditugun bezainbeste sarbide izango, baina oso baliagarria izan daiteke sare hauek kudeatzen dituzten pertsona asko baditugu pribatutasun gradu hori mantentzeko. Komunidad atalean, elkarrizketetarako moderatzaileak eratzeko aukerak izango genuke. YouTuberrek asko egiten dute hau, online daudenean, lanarekin ailegatzen ez direlako, moderatzaile bat jartzen dute erabiltzaileak kudeatzeko. Beste aukera bat, iruzkinak zuzenean onartuak izango dituzten erabiltzaileak gehitzearena da, eta berdina, zuzenean blokeatzeko aukera daukagu. Edozein hemen idatzetako edozein hitz erabiltzen badituzte. Edo hauei estekak jartzen ez usteko aukera daukagu ere. Eta opciones predeterminadas hau daukagu ere. Hau da, iruzkinak beti berrikusteke utzi ditzakegu edo beti onarturik utzi. Aukera ezberdinak dauzkazue hemen. Kontratuen atala monetizazioaren zatiarentzako izango litzateke. Eduki asko ikusi dugu. Goazen bukatzera YouTubeko zuzeneko bat egiteko modua ikasten. Zuzeneko bat egiteko pantailaren goikaldeko krear jartzen duen aukera honi eman behar diogu. Bertan klik eginez, bideo bat igo edo zuzeneko bat igor dezakegu. Hemendik klik egiten badugu, kudeatu daitekeenaren aukera ezberdinak agertzen direla ikusiko dugu. Emitir aukera hau software ezberdin batzuk ditugunerako da, YouTuberekin lotu ahal izateko. Adibidez, Facebooken galdetzen ziguten OBS programa hori, YouTuberekin lotu eta konfiguratu dezakegu. Eta bertatik zuzenekoak igorri, gainera egin dezakegu YouTubeen eta Facebooken aldi berean. Gu direkto hauetarako programa zehatzik ez badaukagu, bigarren aukera honetara joango ginateke, gure ordenagailutik edo mugikorretik igortzeko gure zuzeneko bideoa. Emission con webcam leioa irekiko zaigu, izenburua jarriko genuke hemen, hori bai, bideoak webcam bidez igortzeko nabigatzailea Chrome izan behar da, Safarirekin adibidez ez digu utziko, ez baita Googleeko tresna bat, eta YouTube Googleena da, beraz, Googleen erabilera sarituko du. Hemen izenburua jarriko genuke, gure igorketa nolakoa izango den zehaztu dezakegu, bai, ezkutua, norbaiti linka pasatzeko, pribatua, nik horrela utziko dut zuzeneko bat egiten ari ez garelako, edo publikoa. Beranduago igortzeko programaturik utzi dezakegu ere, eta horrela bitartean zuzenekoa baino lehen egin beharreko preparazio eta konfigurazio guztiak egin ahal izango ditugu. Ordua finkatuko dugu, eta ikusten dugu hemen umeentzako den edo ez zehazteko eskatuko digula beti. Eta adineko murrizketa aurreratuak ezartzeko aukera daukagu ere. Ikusten duzuen bezala, deskribapenak jartzen uzten digu. Kategoria jartzen uzten digu, eta bideoa sartzen ari den audioa eta kamera aukeratu ditzakegu. Siguiente botoiari emanez, hau lortuko genuke. Miniatura eratzeko argazki bat ateratzen zaigu. Horrela, gure emisiorako aurrebista edukiko genuke, etxo botoiari emanez. Ikus dezakezuen bezala, dena prest daukagu jada. Zuzenekoa partekatzeko lotura lortu dezakegu, edo tituloa eta deskribapena editatu. Behin barruan sartuta, partekatzeko botoia ere agertzen zaigu eta zuzenean igortzen hasteko aukera. Igorketa behin hasita, hemen behean, editar aukera hau agertzen zaizue. Bertan aukera gehiago emango dizkizue aldaketak egiteko. Deskribapena berriz ere alda dezakegu. Bai ikusgarritasuna ere, aurretik jada konfiguratu dugun guzti hau. Eta igorketa hau ditugun zerrendetarako batera gehi dezakegu ere. Ezkerraldean zuzeneko txateko aukerak kudeatu ditzakegu. Txata aktibatzeko eta desaktibatzeko aukera dugu. Zuzenean gauden bitartean txata bideoan azaltzea jarri dezakegu.
Edonork idaztea edo gure harpidedunek bakarrik idaztea kudeatu dezakegu, beraz jendeak gure kanalera harpidetzea behartzen dugu zuzeneko txatean idazteko aukera izateko. Eta hemen idatzia ahal izateko harpidetza denbora minimo bat finkatu dezakegu ere. Azkenik, ritmo de publicación de mensajes hau daukagu. Jendeak mezu asko idazten badigu, eta larritu ez nahi badugu, modo lento hau aktibatu dezakegu. Honek pausak markatuko ditu komentarioen tartean, guk definitu dezakegunak. Hau da, 60 segundu jarri ditzakegu hemen, eta komentario bat eta bestearen tartean denbora hori pasako litzateke. Honela, iruzkin hauek hobeto kudeatu ahal izango ditugu zuzenekoan. Guardarri eman ondoren gure zuzenekoa hasten garenean, eskuinaldean ikusi ahal izango dugu gure txata eta zuzenean kudeatu eta erantzun ahal izango dugu. Behin emisioa bukatutzat ematen dugunean, terminar emisioni emango genioke eta finalizarri emango diogu. Zuzenean egindako aisteko aukera emango digu edo YouTube estudioan bideo hau editatzeko aukera emango digu. Orain ez da egiten ari prozesatzeko denbora asko behar duelako, baina behin bideo osoa prozesaturik dagoenean, aurreko bideo editorean ikusi dugun aukerak agertuko zaizkigu bideo hau editatu ahal izateko. Gu atera egingo gara. Subidas ez gain, beste pestaina hau daukagu ere, en directo jartzen duena. Bertan egin ditugun zuzeneko guztiak igo eta gordeko dira. Pribatuak egin ditugun arren, ondoren publiko bezala jarri ahal izango ditugu gure kanalean geratzea nahi badugu, eta nahi izan ez gero ere, behin betiko ezabatu ditzakegu. Eta honekin bukatutzat emango dugu YouTuberen formakuntza. Eskerrik asko zuen denboragatik berriz ere, eta laizter arte.